Ainhoa Azkue, nebukai, zer moduz? Kaixo, hemen gaude, pixka beldurtua, beste Ez, ez. galdetuko nazun. Lasai, lasai, ez da deur, sor, abeneno. Eskerrik asko elkarrizketa onartziagatik. Asteko, nor da Ainhoa Azkue, nebukai? Jo, ezakit, ikusten zuna, ez? Neska bat, 24 urteko neska bat, bideojokoak piloa gustatzen zaizkiona, eta, hoi, egia esan, oaintxo bertan, denbora desente pasta de bideojokota jolasten, ez? Streameatzen Twitchen, eta pixka mundu hontan murgilduta, ekitalditan eta baita eotena kolaborazioak eta egiten, eta beste aldetikan baita, gizarte hezkuntza ikasten nahi naiz, eta harrera etxe batean iten delan zaindari moduan. Ta nola hasi zinen, Twitch, YouTube eta eduki digital honen munduan? Nola sartu zinen? Jo, ni txikitatikan jolastu izana beti bideojokota. Osea, dakat, ni bino 4 urte zarragoa den anai bat, eta orduan beti kontxolen eta mundu hortan beti paso bat aurrea jun izana beti, ez? Azkenian nire anaia nahiko frikia zen, eta da. Eta orduan txikitan beti izan den Nintendo 64a, Game Boy Advanceak, guzti horiek. Eta, karo, urteak pasala, interneta eta guztia hasi zenean, baita banekan ordenagailu bat etxian, interneta eukia aurretikan inkluso, eta gero, interneta sartu zenean ja izan zen lokura, ez? Eta, behin neon lagunekin jolasten nintzen League of Legends izeneko joku batean, eta orduan zen super modan el Rubius, ez? Eta lakoak. YouTubeen, klaro. Bai. Eta Twitch plataforma zen oso antzeko, hain zuzeneakoak iteko. Eta orduan, neon bilagunekin jolasten, eta santziaten, Ainhoa, zeba etzu iten Twitchen, osea, iten egan hau hainez, itzein eta jolastu, bino ireki streaming bat, eta abertzemuz. Eta egun batean ireki nun, jarri nun musikita, erosi nun 12 euroko webcam bat, eta hasi nintzen, eta kriston engantxatuan egon hor, oso ondo pasten nun, jendea sartzen zen, hitz egiten zuten, hitz egiten genuen deno batea jolaste genuen, eta hola hasi nintzen. Eta ere, hasiera horiek nola izan ziren, ze adibidez ere, zu nik uste hasi zinela Twitcheren buma bino lehenago, ez? Bai, da, ni hasi nintzen 2016an, uste hasi nintzela, eta bai, azkenean, etzen oso ezaguna plataforma, eta gutxi ginen streameatzen. Ez da ez ginen gutxi, bino oain daunakin konparatuz, asko ze gutxi, oain mundu guztia streameatzen. Eta gotzena baita, oso erresa zela, oso erresa, behin ja komunidade sendo bat sortu zen, streamerren aldetikan, eta bat ezagutzen balin bazenun, basikamente denak ezagutzen zen ditun, ze oso streamer gutxi ginen, komilen artean. Eta hoi nahiko polita zen, azkenean nahiko denitxo izan zen dena, ez? Bideojokoak izan zien Twitchen oinarriak, oain dikan badia, baina lehen oain dikan gehiago, oain denetikan ikustego, ez? Bai, denetik. Eta hoi ezakit, oso polita izan zen, gaina baita hasi nintzen pixkat experimentatzen, ez? Hartzen nun kamara, eta esaten nun, bidei bat inberdet Irlandara, autostopin iten taola, kamara eramangoet eta probatukoet. Edo, gaur sukaldatu pizza bat, eta zuzenekoan ingoet. Eta ezakit, esperimentu moduko guzti horiek, oso guaiak izaten ziren. Eta adibidez ere, orain asko guain jendia diru irabazten hasi dela, ez? Ikusleko purua eta dena, zuk nola eraman zenun hori? Hasieratik nola... Nei gertatu zitzaidan, niena izan ez, el Rubius ezi bai janos ezi jorrez, nei gertatu zitzaidan hasieran, streamatzen nun batez ere League of Legends eta joku indiak, eta, hasieran bazegon jendea jarraitzen ziana, eta karo, lehen dirua irabaztea Twitchen pixkat zaiagoa zen, zeu hain badao afiliado izeneko gauza bat, ez? Afiliatu izan zaitezke, eta horria dirua irabazten, zu binolen horietzen existitzen. Zuzenean izan bertzenun
sozio deitzen dioten hori, ez? Sozio. Partnerra lortu bertzen hon. Orduan hori lortzeko zenbaki desente eskatzen Bai. zituzten, ikusle desente bertzen ditun. Eta, ni hasi nintzen mundu honetan ikusi nun nahiko klaro momentu hortan nahi nuna hoi zela, eta nahiko klaro ikusten nun baitan evoluzio ikusiz sozioi lortzeana biablea izan zitekela. Eta orduan momentu hortan ikasten egon, eta ikasketak utzi nitun, alnu nintzen azkenean familiakin bizi nintzen, gorasun etxean bizi nintzen, eta esan, bitu, momentu nahiko komodo batean hau saiatzeko, eta orduan, utzi nun ikasteaz, atope jarri nintzen honekin, eta lortu nun partner hori. Eta hori izan zen, eukinun nolabaiteko boom bat, Paladins izeneko joku batekin, Paladins super modan jarri zen, eta hasi nintzen hoi streameatzen, eta sartu zitzaidan nahiko jende, bai Espaini mailan eta bai Latinoamerikako jendia, eta hola. Orduan horrekin, nortu nun media hoi, ez? Partnerra lortzeko media hoi. Hoi da, zenbaki horiek lortu nitun, eta orduan ja inun eskaera eta onartu ziaten. Eta ni hola nintzen geho egia da, sartu nintzen ikastea marketing eta publizitatea pixkat jakiteko, ez? Ez da bakarrik esprimatzea. Bai, garrantzitsua da. Bai, nik uste, de hecho, garrantzitsuena hoi dela, ez? Geho jakin mugitzen eta ez estankatzen, kontaktatzen markekin eta guztioi. Eta hasi nintzen, nahiko hasira potentea eta nahiko polita izan zen, egia esan. Eta hostia, adibidezuk, apostuin zenula eta dena eman zenula, ez? Eta nola izan zen hori? Bizitzan egia esan nola naiz denakin, ikusten bali maetzeo ze nahi detela, atope jotena horrekin, geho askotan gauza gaizki atetzen dira. Bai, askotan normala da, bino jo. Bai, ez, egia esan, etzen erresa izan, ze, klaro, zuk esan zure gurasoei, utziko zula karrera, ez, 3. mailan zaude, karrera utziko zula. 3. mailan, ja, kasi akitua. Bai, gaina justo gizarte hezkuntza ikasten nintzen, eta praktikak ziren gehiena, eske oso erresanekan ja bukatzeko. Eta orduan, karo, etxean diskusio desente ukitzen ditun, ez? Gaina da justo ordenagailuan eoteko, denbora desente pasatzen ordenagailuan, ez pixkat arraroa, ez? Bai. Bino, bueno, egia da, hasiera hortan funtzionatu ziala, eukinitun horre ondu nintzen, orokorrian, totalian 2-3 urte, hasieratik komentatuta, atope horrekin, eta horregia da, etziala emango, nire bizitza propioa, etzian ematen nire bizitza propioa egiteko bezainbesteko diru ez, nintun kobratzen 1.000 euro, gutxinez bizitza komilen artean duin bat eukitzeko, bine nola gurasoekin bizi nintzen, inbertitu nun diru asko, bai bidaiakiteko, ekitaldita juteko, ordenagailuan alorreko gauza guztiak aldatzeko, mikrofonon bat erosteko, ez? Pixkat inbertitzen nun... Inbertsio moduko. Hoi da. Eta, bueno, nik hilabete horiek oso goixo bezala goatzitut, ez? Iten nun nahi nuna momentu hortan, pila bat disfrutatzen nun, jendeak nerekin disfrutatzen zun, eta zenbakiak nahiko duinak izan ziren momentu batian. Orduan alde hortetekan oso pozik, bai. Eta adibidez, orain nola eramaten duzu lana, ikasketak, streamingak, dena aldi berean egitea? Bueno, bere garaian utzi nituen streamingak, ze hasi nintzen neon ikasten, neon lanian, jornada kompletako lan batian, ikasten presentzialki eta streameatzen, komilen artean profesionalki. Eta orduan, baina ez tanda inun por todos lados, ez zintzen... normala da presioa eta dena, ez? Bai, ez zintzen aurrera eraman, eta azkenean pixkat nahi joan inertziakin, ez? Ez dakit, esnatzen goizeko 6 ikastea jutena, ateatzen alanea jutena, eta, inertziakin zen, automatikoan ekan jarria eta horrea. Eta orduan, utzi nun, eta oain, gutxi gora bera berdina egiten, egia da justo oain nire lanean bajan nahola, bino, ikasketak baita ez ditut presentzialki iten, baita horrengatik, ez? Lanakin eta denakin oso zaila egiten zait presentzialki jutia ez,
Bino baita hola badakatelako aukera, ni pixkat organizatzeko, eta streamingakin nahi baditut baiteko. Eta orduan, oain nahiko ondo eramaten dut, ze streamingak ditut ez zehoze profesionala, ez zehoze profesionala moduan, ez? Dakat zehoze hobi moduan eta pixkat ni desahogatzeko eta ondo pasteko. Orduan ez dakat presioi, egunero 4 ordu ireki berditut, edo geho markekin zehoze lortzen duten. Bai, ez, oain irekitzen dut, nahi detelako, zenbakitan behitu gabe, lasai, eta orduan rolloa totalmente ezberdina da. Bai, ze gauza da ere, baldin bat zaude denakin proiektu hortan, ez? Nik uste ansiedade moduko do presioa sortuko dizula, ez? Ireki barra dut streaming egunero, ez dakize, zenbakiak ere, ostia. Bai, eske ematen dut ez bino zenbakina nahiko, asko torturatze izu. Ze, igual YouTubeen hau ez da horren beste antzematen, bino Twitchen, oske ez dakit nola esplikatu bino oso zaila da. Osa, zuk pentsatu bertzu azkenean streamer asko zaudetela, ez, plataforman, eta gaur irekitzen, zuk egunerokotasun batekin irekitzen baldin bazu, eta ez dakit, 2 egun libre hartu nahi baldin baituzu, hor maten duz ez, baina jendiak esaten du, gaur etorri nahi ondo pasatzea, eta ez dao, bihar itzuliko naiz. Itzuli naiz, eta ez dao. Eta ez dao ere ez, ostia. Eta orduan, ematen duz ez, baina 2 egunez irekitziak, ja igualiten du, ni garai hartan gotzena, 2 egunez irekitziak igualiten du 20 pertsona gutxi eukitziak. Eta oso inestablea da baita hilabetero jasotzen zun dirua. Ze, karo, oain marka gehiago sartzen nahi dira, eta gehozta kolaborazio gehiago daude, bino lehen oso zaila zen. Azkenean zuk jasotzen zu diru bat arpidetzen gandik, ez? Anuntzion gandik eta, bino agian hilabete batean kobratzituzu 200 euro, urrengoan 600, eta urrengoan egon baldin bazea aste bat libre hartuzula, eskoietzu ez da planteatzen, igual kobratzituzu 200. Orduan oso zaila da, bai, eta kriston presioa dakazu, eta bai. Eta adibidez zuk lehenago duzu egon zinela konstantzia oso potente batein, ez? Eta egunero eta modu batez profesionalki hartuta, eta gero erabaki zenun, ez? Erritmoa laxatzia, eta hortan zu konstiente zinen, ez? Hortaz, erritmoa bajatzen bazu, ikusleak ere, nola izan zen, erabaki hori hartzeko prozesua? Bai, nik hor ikusi nun, ritmoa jeisten baldin manun, nere nola baiteko helmuga hori etzela beteko. Zenik lehen nekan helmuga ontaz bizitziana, ez? Eta ordu nik konstiente nintzen, ontaz bizitzeko saiakera nahi baldin badezu, inbertzula, 100%. Ze bestela oso zaila da, azkenean enpresa bat itentzun moduan, ez? Zuk ezintzu nahi izan euki furruteria bat eta ireki astean bitan. Hoi ez da realista, ez? Igual, bai, ondo pasako zu astelen eta ostegunetan irekitzen zunean, bino hilabetean bukaeran etzu jango. Orduan, niko konstiente nintzen honekin hori gertatuko zela. Bino baita justo punto hortan neon ja enula disfrutatzen, ez? Pixkat inertziakin ju nintzen, eta ja niretzatzen obligazio bat, nahi bat bino. Orduan horra hartu nuen dezizioa izan zen, utzingo dut eta utzingo dut guztiz. Ez dakit, guztiz. Ez dakit, igual urrengo hilabetean irekitzen dut, igual urrengo astean irekitzen dut, bino ez dut nahi inungo konpromesorik. Ez ikusten diten jendiakin, ez zerrekin. Eta egon nintzen, 9 hilabete zuzenekorik gabe. Ostia. Eta gaina raroa izan zen, ze adibidez, ekitalditata juten nintzen, eta karo, ekitalditan nik kolaboratzen nun, entre comillas, lan egiten nun, eta egiten dut ekipo batekin eta ekitaldi batzutan, eta orduan justo kointzidituzun streamer ezberdinekin kontaktatu genuela, eta zuzeneko ezberdinak intzien kanale ezberdinetatik. Eta karo, nigo batzen naiz, 6 hilabete zerrin gabe ondoren, zuzeneko batien atea, eta karo, jendia esaten, ostras, bizirik zaude, Bai, bizirik dago, jode. Ze gaina, sare sozialetatik baita eskapo inuntzea, orduan pixkata raroa izan zen. Bino, bai. Nahiko, desizio
Trak, Bai. hartu nun. Azkenin ere zu gustura ez balin bazaude hori ere ikusiko da, ez? Naturaltasuna Bai. eta dena. Bai, pila notatzen da. Notatzen da pila bat baita inkluso dakazunan egun bat ez zaudela oso ondo edo, ez? Ja. Zuzenekoa irekitzen zu eta asko notatzen da. Hoi baita nahiko presio nahiko handia. Gogorra Ondo izanen da bertze. hori. Bai.